Zaku barruan nabaritu du zenbaki baten epela, taba batean horra zaldu da, zeinen sorpresa itzela. Denok dakigu pertsona ona, epaile hobea dela. Naiz ez nuke nahi pentsa gaurkoan, pelota hutsa naizela. Esan nahi dizut horrela, kamiseta moratu horrekin oso guapo zaudela. Kamiseta moratu horrekin oso guapo zaudela. Honegaz, lehenengo fasia akabe dugu. Hoi, bi pareja pasiko dire bigarren fasera, eta beste bidea kanpoan geratuko dire. Horretako, isiltasunez ez, isiltasunez, ez dakit pasea batzuen papel zati bat edo, badeko zuen? Bueno, laster bolidura pasiko zuen, eta hor idatzi diko zuen, zuentzako, urrengo fasera pasebidean bikotin izena. Izen bataz nahiko da, bueno, pisek jaingo zuzen. Poizenak errepikatuko dut ez, posakazu. Ezkerretxik hasike. Nere Bertabat! Asiren Galarta! Ignacio Vidal! Ale Gabenabat! Ale Zlotubizkar! Pedro Retolaza! Pedro Luria! Baina Nakizu! Bueno, paseko da. Zuek dino zuen bikotie, eta epaiek dinoan beste bikotie. Ontxe paseko atzu bolionakoa. Bitxartien, dugunera jugu dabenak, guinen gaukera ikonena.
Oia badekagu publikoan da epaien erantzuna. Zaka, pertsona izan, bezala zonatzea toki, Mikelo? Baginu bestiri? Kondizina zera. Hasiko da!
Hoi, Melainoneko txapela jokatzen da ez. Ez da edo zer, Bueno, bigarren fasien bi ariketa handiko dadez. Lehenengo 10ko txikizen, ofizioka. Eta gero, bakarka objektu bateri bertso gota ikotzien. Hortako... Bueno, 10ko txikizen, eiko bi bertso nari zen, Asier Galarza eta Emanuel Uria. Bueno, el año salí que lanzarse. Asier, afarrostetik, kakalarrik zela aguantan, sabes? Tripeko minek azabiz, baina ez da usartzen esaten. ¡Larro! Bueno, musi esan da modu, Tripeka lakazabil, kakalarri zegaz, belaino zariketa. Baina ez da atrebitzen esaten, bi hurregaz edo. Da, karo, pakolmo, bigarren fasera pasera. Osakau nio zinio pankuburera. Halako baten oportunidade ikusi deu, baina pasilloan, Imanol, Belainoneko zurkaldean izan tope deu. Afari zin jabena? A ver, zerren detzen. Sukalaria topa eta bertan zerga ondo egon aldaba lehen gozia zerroa baina ondo ez dakit kakalaria zerra erabili ezkero hortako jerroa saioa iruditu zaitu una puta mierda. Saioa iruditu zaitu una puta mierda. Zia zerba botata hortik mila datu bion artean euki dugu nahiko tratu Katerina egon da gaurkoz oso altu komunera zoazta ez txarto tratatu gero ni joango naiz ta ez ataskatu gero ni joango naiz ta ez ataskatu
Trono horretaz ondo egin disfruta, ia belauneraino nago kakaztuta. Ia belauneraino nago kakaztuta. Kaka iristen zaizu, ja belaunetara, eta guri usaina jasudurretara. Ingurukoek dute kristoren ikara, afaria txarra zen eta pentsa ara, saioa ez da heldu ez da horren mailara. Saioa ez da heldu ez da horren mailara. Horretan egin behar dut Imanol planto, saioa egia esan ez da joan txarto, ta txarto joan da bero itzelan delako. Baina aholkutxo bat hurrengo korako, antzerkian bezala opakak asko. Antzerkian bezala opakak asko. Antzerkian bezala kaka asko opa, baina holan ezin da ondo egin borroka. Komunera zoazta egin daigun toba, bertxotan egon zara trabesta saltoka. Behintzat mokordoa ondo bota, goitik bera bota. Behintzat mokordoa ondo, goitik bera bota. Datoz la sakoltzara. Bueno, hoy falta el bigoteko bizek, Nereak eta Maialenek objektu baterik kante bikotzea, bakarkak gobertzea. Horretako objektu eskuntera. Ia, zer apaten duen! Lehenengo Nerea izango da, osea que Nerea dator mesedez. Bueno, Nerea objektu baterik kante bikotzo, bakarkak gobertzu bat. Horretako, elegidu zeu guzun gajia. Eskerrak bat edo, eskerrak bati. Hartu bidu, bari. Bueno, Nereak tomar muñekoa. Hau. Errespetu abertzale ziren mesedez, isiltasunen.
nazioetara. Hondartzan etzan ta aliketa, muskulu gehien atara. Ta batidoek ta Herbalife ez dabe egiten traba, baina zetako egon nahi dugu muñeko honen gisara. Giarrak lantzea alperrik baita, burua lantzea. Bueno, urrengo bertsolari bakarkoan abesteko jokatu bateri. Eskerreko elegido, bai. Zozta beste. Sorpresi. Oitena urtebetetik almazin nagoen taper bat. Moaz da. Es una meseta. Naizta edo nork ez daukan belainoko pasean, azen olako lokalan, zen ibela ze klasean, baina komen izaten da, ura ere erabiltzean, fairia esponjan eta gero garbitzean, eskuak utxan sartu dut, ta zen olako trantzean, tokau da tuper itxusi, zikin hau ateratzean, zein okurritu zitzaion, jartzaile hau jartzea. Zein okurritu zitzaion, gai jartzaile hau jartzea.
alkarren kontra miko de buruz burukoa. Txapelune bakarra da, ez bikotie. ¡Americano! Ia zen pasetena. Finalera sailkatu da bikotie. Ja bikotie apurtuko da, baina sailkatu da bikotie. Nere berta, Lasierra berta. Mañontzin irubertxo abesteko gure ize hau duzu. Bizitasunen mesedez? Bikote izen zari baina arte. Hoi, buruz buruko antzauzie. Ez da bikoteko harremanik, ez da lagunik. Bueno, lehenengo bertsoan azaldu biko zure, hasi erzu azite. Zure albokoan alderdi positiboa. Bigarren bertsoan azaldu biko zu, zure albokoan alde negatiboa. Eta hirugarren bertsoan egon biko zu, proposamen edo aholku bat, hobetzeko. Nerea zuen barri. Emon beharrean kantea, atera barik tankea, enuke jo nahi nerean kontra, orain atakea, ta falta zait esatea. Emon beharrean bakea, azpimarratu nahi nuke bere mente brillantea. Azpimarratu nahi nuke bere mente brillantea.
bikotearen morrontza, baina zutaz enaz lotza, zu izan zara gau bero hontan, freskatzeko izotza, badakizu nola goza, puntu luze eta motza, ta paparrean ejatzu sartzen daukazun bihotza, ta paparrean ejatzu sartzen daukazun bihotza. Baiten badago muga, eta hori da urrunda, oinezagutu behar duzue nere alatxunga, batzuk badute entzunda, oso urrundik entzunda, hartz batek baino gehiago egiten du honek zurrunga, hartz batek baino gehiago egiten du honek zurrunga. Gauzak esaten hasita, hobetu leike taktika, ta aspaldian nago zu bertzoz, sarri ikusita, kantatu nahi dozu tita, naiz erritozun musika, Asierren puntu fuertea ez da inolaz musika. Asierren puntu fuertea ez da inolaz musika. Elkarri tiraz gabiltza, baina enfokatu hitza, eta zehaztu zure bizitzan nerea baldintza, utzi zu kafetaritza, uztartu bertsolaritza, ta bertsoei eskaini ezu nerea bizitza, ta bertsoei eskaini ezu nerea bizitza. Orain dodanez aukera, zuri noa esatera, nire bizitza jada ez dela, gaurtik lehengo bera, ingeniaria da bera, baina egizu atzera, ta sarriago zatoz kantatzen markina aldera, ta sarriago zatoz kantatzen markina aldera. Bueno, musik, esan. Nerea.
Bueno, hau ez da egita erreza, osea que zini mesedez. Abanera bat osatu biko deu. Abanera bat. Latz, abanera bat. Pulva ez. Da ni herrima que mate como las astiratro. Isiltasuna mesedez. Bueno, ya ni puedo decir materia. Está. Lehenengo horremie, Gernika. Naiz eta ez todan nahiko, Bisita. nik ezagutzen Gernika. Gustora asko egin dut, Kritika. nik onantzako bisita. Eta nola egingo zaio, Asita. jente onari kritika. Bero daude denak, Inkognita. bertso saioa hasita. Ta naiz txapeldunarena, Birika. dogun kriston inkognita. Ni enoa erretzera, Ikusita. txapelagatik birika. Zuen moduko jendea, Polita. ta giroa ikusita. Gernika iruditzen zait, olako herri polita. Bueno, ikusi duzuen ez da egita bat berriza, osea que isiltasunen. Lokala. Sinestezin dut oraindik Belainoen lokala Telebista hortan ikusi Dezakeguk mundiala Hemen surfero artean Berehala. Azalean dute kresala Eta edozein juergara Itzala. Joaten dira berehala Kuadrilla gutxik egingo Bezala. Die hauei itzala Kontrakoa uste duenak Utxala. Ahotsa altza dezala Izan bedi hauentzako Aukala. Hori kritika utxala Argi dago eta belainok kalidadea Bueno. Euriko azken ariketa kontrogarri zene ordu beldu da. Azkena, osea que utziko zau bizilik. Bueno, bakarka gaixe emonda, gaixez, perpo bat emonda, bertso bat kantu biko gabe. Nerea, etorri mesedez. Txalo, ero bat. Nerea, berbo bateri bakarkako bertsoa bota bikotzen. Eta berbo hori itxasoa da. Itxasoa.
Itxasoak gure lur honetan hartzen dauzkia bi eren, ta urdintzen dau gure mundua eta freskatu nabarmen, eta freskatu nabarmen. Tantaz tanta erakutsi leike, edo norek nahiko almen. Eta... Eta iritsi gaitezke inork pentsatu baino urrunen, baina itxasoak dena den, erakusten du mundu honetan zelako txikiak garen. Erakusten du mundu honetan zelako txikiak garen. Gabeko azken bertso puntu barri zegoteteko, Asier Galarza. Asier, zure bakarkakorako hitze? Bakar da dira. Bakar da dira. Erratasko, zorna.